badu baita ere bere hasieratik programa honek eta emakunderen jarduerak emakumeen violentziaren aurkako intentzio bat, jardun bat. Eta hori jasotzen du nolabait egon direlako kronologikoki, baina batera ere gure gizartean oraindik ere badaude esplikazio diferenteak eta indarkeri horri buruzkoak eta segun nolakoa den esplikazio hori ba egiten diren programak, ekintzak, jartzen diren neurriak era batekoak edo bestekoak dira. Hasiera batean eta oraindik gure gizartean ere oraindik badauden batzuk non pentsatzen dute arazoa direla pertsona batzuk. Individuo batzuk non burua galdu duten, ez dakit alako edo nolako sustantzia konsumitzen dituzten, eta bar, ero batzuk dira, eta orduan hori ulertuz, horrela ulertzen badugu, ba, pertsona horiek neutralizatzeko neurriak, nola baita esateko, aplikatu edo proposatzen dira. Dana den badaude pertsona asko ero edo burua galdu dutenak eta ez dituzten ez dutenak indarkeria erabiltzen, badira indarkeria erabiltzen duten askok burua bere lekuan, finez, eroak ez daudela, bintzat, direnak, sustantzia konsumitzen ez dituztenak, eta bar, esplikazio horrek ez du benetan azaltzen gertatzen dana gure gizartean. Bada beste esplikazio bat egon zan, eta badago oraindik gure gizartean, batzutan komunikabidetan, eta bar, non esaten dan, de harremanak, bikote harremanak direla, ba, gaixorik daudenak nola baita esateko. Eta esplikazioa dela, ba, bikote batzuen joku arauak, ba, en fin, permisiboak direla, beste batzuena baino, bikote bakoitzaren gauza dela, eta egoerak bikote horiek ba segun nolako maila sozioekonomikoa edo kulturala duten, ba horrek ze eragina duela, eta orduan neurriak, interpretatzen badu horrela, neurriak eta programak ere hortara nolabait bideratzen dira. Baina badaude maila soziokultural eta ekonomiko guztietan tratu txarrak eta lako egoerak, badaude era askotako bikoteetan, ondo eramaten direnak akotzen artean jendeen ingurukoen hitzak entzuten baditugu, eta bar, beraz, esplikazio honek ere beste asko arazoekin edo hobedo bestea, baina inoiz nolabait jokaera horiek garatzen ez dituztenak, berriro ere esplikazio honek eta ze honek ez du ematen. Orduan, bada hirugarren bat non esaten duen gure gizartean eta justu dikotomia hori eta rol eta estereotipo horiek eragiten dutela ba, paper dominante bat eta paper dominante hortatik ba, violentzia bat, estrukturala, gizartearen arlo guztietan, gizartearen esparru guztietan, eta kontinuo horretan, izeberkaren bekalde handi horretatik, gero sortzen dira izeber punta batzuk, noizbenka, fenomeno gordinagoak nolabait, baina azpian guzti hori dutelako, estereotipo, generoko estereotipo horietan, eta dikotomia horretan oinarritutakoa. Eta orduan horren aurka nolabait sortzen dira nahiko eta beste programa asko. Horrek esplikatzen duelako asko hobeto gertatzen dana eta horrek ematen duelako asko hobeto prebentziorako bidea. Nolabait beko zea guzti hori kontra egin eta jea guzti hori kenduz.